Gai honetan elektrizitatea landuko dugu. Korronte elektrikoak zer da? Hemen irudi batean badaukagu irudikatuta elementu eroale bat, izan ditekena kable bat edo. Horren erdian badaukagu pila bat, eta pila honek indarra emango dio hemen barruan dauden elektroi guzti horiek eroale honetan zehar mugitzen hasteko. Orduan hau izango da sorgailua edo. Tartean badaukagu hemen bonbilla bat, itzalita dagoena, eta elektroiak hemendik igarotzen direnean, bertako argia piztuko da. Egingo bagenuen hemen zatiketa bat, mozketa bat, ikusiko genuke zelan eroalearen barrutik doazen elektroiak mugimenduan dauden. Irteten dira hemendik, polo negatibotik, eta buelta eman ostean, pila zeharkatu eta polo positibotik sartu egiten dira. Hau da, elektroien mugimendua, benetan, pila baten polo negatibotik irteten dira, zeharkaten dute bonbilla, piztu egiten delarik, eta pilaren borne positibotik sartu egiten dira. Zer gertatzen da? Orokorrean, itxartu egin dela, zirkuitu elektrikoetan irudikatzen denen elektrizitatea, hau da, elektroien mugimendua, benetan egiten duten mugimenduaren kontrako noranzkoan irudikatzea. Irudikatzen da polo positibotik negatibora. Beraz, definituz, korronte elektrikoa zer da? Elektroiak mugimenduan jartzen direnean. Badaude 3 magnitude garrantzitsuak direnak eta menperatu behar ditugunak. Lehenengoa V maiuskula, eta oneri esaten diogu potentzial diferentzia, indar elektroeragilea edo tentsioa. Zer da honek adierazten duena? Izatez, karga elektriko hauek, hau da elektroi hauek, zer nolako bulkada, indarra jasaten duten eroalearen zehar mugitu ahal izateko. Voltiotan neurtzen da, V minuskula, eta paraleloan instalatu egiten da zirkuitu elektriko batean. I maiuskula edo intentsitatea, amperiotan neurtzen dena. Amperio A maiuskula. Honek adieraztuko duena da elektroi horien fluxua zelakoa den, handia edo baxua, hau da, zenbat elektroi ditugun mugimenduan. Azken finean, hau izango da, zenbat karga mugitu egiten den sekzio azal batetik, azalera jakin batetik, denbora jakin batean. Horregatik, formula ondorengoa izango da. Karga, zenbat karga, kulonbiotan adierazita, mugitu egiten den eroale baten azalera batetik, denbora tarte jakin batean, segundutan. Eta azkenik erresistentzia daukagu. Erresistentzia izango da, material batetik pasatzen direnean elektroiak zer nolako zailtasuna topatzen duten adierazten duen magnitudea. Zailtasun edo erresistentzia hori hainbat faktoren menpe dago. Lehenengo eta behin erresistibitatea, hau da, eroale horrek zer nolako traba jarriko dion. Hori materialaren araberakoa da. Gero, eroale horren luzera, metrotan, eta azalera, metro karratuta. Omen legeak erabiliko dugu behin da berriro zirkuitu elektrikotan, eta errez kalkulatzeko edo errez memorizatzeko zein den lege hau, erabili ahal dugu triangilua. Voltaia kalkulatu nahi dugula? Voltaia izango da beste bien arteko biderketa, resistentzia bedere intentsitatea. Intentsitatea kalkulatu nahi dugula? Zer eraiketa egin beharko genuke? Voltaia zati, azpian dagoelako, erresistentzia. Eta erresistentzia kalkulatu nahi dugula? Zer kalkulu egin beharko dugun? Voltaia zati intentsitatea. Beste magnitude bat, hainbatetan kalkulatu beharko dena, eta izango da potentzia. Hau da, potentzia honek adierazten duena da, sorgailu batek edo hartzaile batek, denbora unitatean kontsumitutako lana. Zer gertatzen da? Omen legea aplikatuz, guk orokorrean erabiliko dugun adierazpena hau izango da. Potentzia dela berdin,
Potentzial diferentzia, tentsioa, bider, korrontearen intentsitatea. Gero hemen, omen legea aplikatzen baldin badugu eta sartzen baldin badugu voltaia berdin, erresistentzia bider intentsitatea, geratuko zaigu. Erresistentzia bider intentsitatea, bider intentsitatea, hau da, R bider I karratura. Zirkuito elektriko batean, hainbat osagai ditugu. Lehenengoa sorgailua. Bai, sorgailua izango da, esan daiteke adibidez, pila bat. Bai. Hau da, korronte elektrikoa korronte elektrikoa mugitzen hastea eragingo duen elementua. Eroalea edo kablea. Bai. Elektrizitatea edo korronte elektrikoa horretan zehar garraiatu daitezkeen elementuak. Argailuak, bai. Korronte elektrikoa energia erabilgarrian erabiliko duten edo bihurtuko duten elementuak. Bobinak, argia, bonbilak eta bar. Eta kontrol elementuak. Hau da, zirkuito hori martxan jarri edo ez, determinatuko duten elementuak, etengailuak edo. Zirkuito elektrikoetan, ditugu, aukera daukagu ekiteko gure sistemak edo gure resistentziak paraleloan, serian edo paraleloan. Serioan ditugunean, erresistentzia edukiko ditugu bata elkarren jarraian. Hori dela eta, pilatik irteten den korrontearen intentsitatea lehenengo zeharkatuko du. Lehenengo resistentzia, gero bigarrena, gero hirugarrena. Baina beti izango da berdina, hau da. Hemendik 5 amperio irteten badira, 5 amperio apretatuko dira hemendik eta hemendik. Horregatik, berdina izango da elementu guztietan. Aldiz, voltaia banatu beharko da hainbat erresistentzietan. Pilak duen voltai totala banatu beharko da lehenengo resistentzian, bigarrean eta hirugarrenean. Horregatik voltai totala edo ekibalentia izango da berdin 3-ren batura. Eta erresistentzia baliokidea, izango da, hemen baldin badaukat 1, 2 eta 3, hauen baliokidea izango da 3-ren batura ordezkatuko duen erresistentzia. Aldiz nire zirkuitoa paraleloan sortuta baldin badago, hemendik irtengo da intentsitatea, baina zer gertatuko da, intentsitate total hori bitan banatuko da. Zatitxo bat pasatuko da, etorriko da hemendik, eta gainontzikoa joango da aurreraka. Hori da eta, intentsitate totala izango da berdin, hemendik lehenengotik datorrena, gehi bigarrenetik datorrena, gehi hirugarrenetik eta bar. Voltaiari dagokionez, aldiz, pilak emango duen voltaia izango da berdina osagai guztietarako, erresistentzia guztietarako. Hemen dagoena edo lehenengo erresistentzian edo bigarren erresistentzian dagoena da berdina. Eta zein izango litzateke zirkuito hau ordezkatuko duen erresistentzia baliokidea? Kasu honetan, batuketa simplea ezin da egin. Egin beharko genuken eraiketa da, hemen ditugun elementuen alderantzizkoen batuketa. Bat zati lehenengo erresistentziak, bat zati bigarren erresistentzia berdin, bat zati erresistentzia baliokidea. Gero ez ahaztu erresistentzia baliokidea. Hemendik askatu ahal izateko, honeri buelta eman beharko diogula.